Bai, Laudiora etorri gara buruhandien taldea elkarrizketatzera. Buruhandiak Laudioko jaietan kaletatik ikusi ahal ditugu. Eta beste batzuetan ere, behin baten, oholtzetan ikusi ditugu ere. Adibidez, waka-waka dantzatzen. Hemen gaude lehenengo buruhandiarekin, Mexikarra. Ez, Mexikarra ez, Dario, mesedez. Ah, bale, Dario, bimuzu. Bueno, Dario, zer egiten duzuzuk hemen? Hemen nago, lasai, mosto bat hartzen, gilda bat, bauda nire bizitza berria, gero etxera, lasaitzera, eta jazta. Oso ondo. Eta zergatik utzi zenuen buruhandi izateari? Oso nekatuta geunden guztiak, umeak oso beldurtiak ziren, ja ez da lehen baino bezala. Orain jende guztia korrika egiten du, eta ez zai gustatzen. Zergatik utzi zenuen buruhandi izateari? Buruhandieten kale jiran ematen dute ura, eta ni gustoko dudana da ardoa. Horregatik egingo naiz kofrade, ardo ona edateko. Ah. Hemen gaude bigarren buruhandiarekin, txinatarra. Ez, Joan Roque. Joan Roque. Bale, Joan Roque, zer egiten duzu hemen? Ni utzi dut buruhandia izaten, eta orain arbitroa naiz. Ikusten duzunez, orain 15-etik, hau, ezin da, ez da egon, jarri dute hor, arrokak, ez dakit zer den hori, baina ezin dut ezer hartu hor, estenatoki bat, ez dakit zer, ezin da zer egin, hau da, eta 10 egun paroi, eta ez dute kentzen. Ja. Eta ez dute kentzen. Estenak zur malakarrekiko estenatokia. Kentzen dute, eta hau ez! Hori ezin da. Eta txartelak zertarako dira? Hemen txosnetan, arbitro bebai egiten dut jaiegunetan, adibidez. Kalimotxo txar bat jartzen duzu? Horia. Ez dakizu zer den guito bat? Txartela gorria eta kalera, espulsao hemendik. Zergatik utzi zenuen buruhandi izateari? Ez nengoen txarto buruhandi izaten ze lehen egiten nuen umeak negar, orain bebai, baina hau hobeto dago, korrika egiten dut, deporte apur bat, eta pozik nago. Ados, eta faltan botatzen dozu buruhandi izatea? Falta! Hori ez da falta, no da falta, hori ez da falta, venga, kalera, mesedez! Kalera! Hemen aurkitu dugu 3. buruhandia, Beltza, joango gara berarekin hitz egitera. Kaixo, Beltza. Zer egiten dozu hemen? Hemen kamareroa naiz, gaueko giroa gustatzen zait, eta kontratatu diate hemen, eta lion beti nago hemen, gauez, goizez, pintxokin, kubatekin, dena. Eta zergatik utzi zenuen buruhandi izateari? Nekatuta nengoen, niri gustatzen zait, gaueko giroa, kubata batzuk, txupito, eta no seke, gauza gehiago baina ezin ditut esan hemen, eta hau da leku perfektoa hori egiteko. Hona etorri gara 4. buruhandiarekin hitz egiteko pailazoa hemen lan egiten duelako. Oraindik ez dakigu non dagoen, ez dugu aurkitzen. Bale, zer egiten duzu hemen? Kebab bat ireki nuen duela hilabete batzuk, eta ondo doa, repartitzen apur bat bizikletarekin, eta dena. Eta zergatik utzi zenuen buruhandi izateari? Banda barruan batzuk nahiago zuten buruhandi izan, beste batzuk boi banda jarraitu eta ez ginen ulertu. Hona etorri gara 5. buruhandiarekin hitz egitera, hain zuzen ere taldearen liderra da, Tagaluria. Kaixo, Tagaluria, zer egiten dut hemen?
Ba, hemen nago, enkarkin, lan egiten dut hemen duela ja asko. Hemen oso gustora nago, kamisetak entzen usten didate, abdominalak hor erakutsi, horrela nire gustatzen zaidan bezala, eta super ondo. Zergatik utzi zenuen buruhandi izateari? Ba, ni naizelako liderra eta protagonista, eta beltzara naia zegoen hor protagonismo nahi zuela, eta hori nirekin ez. Ni naiz liderra. Eta bueltatuko zinateke? Ba, bueno, niri gustatzen zaidana da, rantzeritak eta holan. Orduan, hori badago, igual bai. Ados, eskerrik asko. Bueltatuko zinateke? Bueltatu? Eneko, bunkerrekumeak askatzen badituzu, bueltatuko naiz. Eta bueltatuko zinateke? Kagadubiaz, baretu pezoiak un poquito, eta, bueno, bueltatuko naiz, pentsatu aldut. Eskerrik. Bueltatuko zinateke? Ba, egia esan da, bai. Boi banda bueltatzen bada, bai, niri asko gustatzen zait dantzatzea eta bestea. Eta hori bueltatzen bada, ni bueltatuko naiz. Ba, lehenik eta behin gu pentsatzen ari ginen arlote eta ore bezala egin, hor diskograk grabatu eta utzi ai por todo lo grande. Baina bai nire burutik pasatu da peio reparaz bezala egitea. Bakarrik jo, bakarrik joan, nire izena jarri taldean, protagonista izan, dirua jaso eta Baina igual bai, bueltatuko naiz bai. Fua, qué bañado. Demasiado hartangas.